Kaixo ikasleok, gaurkoan adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu eta pildora honetan nola erabili informazio bilaketetarako azalduko dizuet. Hortarako, gogoratuko dugu non gauden kontestu batean jartzeko. Hau da, goi mailako lanbide heziketa zikloan zaudete fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioan lehenengo mailan eta jasangarritasun moduluko orduetan. Vale? Garatu beharko duzuena izango da albotiko garaia bat, hemen duzuena irudi hontan. Vale, zer egin behar duzue? Helburu nagusia erronkarena izango da diseinatu, fabrikatu eta egiaztatzea albotiko garaia bat. Jasangarritasun modulan zer egin beharko duzue? Erronka hau gauzatzeak suposatzen duen karbono aztarna zein dan kalkulatzen ikastea. Hau da, erronka honetan guztira, ez dakiz zenbat, kilogramo CO2 ekibalente sortuko da. Bere karbono aztarna aztertu. Horretarako hainbat gauza ikasi beharko duzu edo kontzeptu. Zer dan karbono aztarna bat edo zeintzu diran kalkulu eremuak edo scopes ingleskoak eta zer dan kilogramo CO2 ekibalentea. Eta gero kalkuluak egiteko zeintzu diran elementu nagusiak eta zenbat kilogramo CO2 zuri sortzen den. Hortarako, guazen adimen artifiziala nola erabili ikasten. Vale. Lehenik eta behin, bilaketa estrategia bat planifikatu behar dugu. Hau da, ze hitz gako erabiliko ditugu. Kasu honetan, karbono aztarna izan daiteke bat, kilogramo CO2 ekibalente izan daiteke beste bat, bai? Skoupak beste bat, vale? Ze iturri mota aztertuko dugu. Nahi dugu zerbaitetara mugatu? Ez, orokorra, denetari, vale? Beraz, adimen artifizialako tresnak erabiltzen ditugunean, ez dugu ezer zehaztuko, vale? Kasu honetan, Gemini eta Perplexity ikusiko ditugu. Hauek dira oso orokorrak. Gemini, zelan funtzionatzen du Geminik? Geminira sartzen garenean, hemen nago logeatuta, eta hemen daukat promptak idazteko lekua. Tools honetan daukat Deep Research deitzen dana edo ikerketa sakona egiteko aukera, modeloa Fast edo Thinking with Pro edo modelo ezberdinak hemen daude, normalean horrekin ondo joaten da, eta igon ditzaket artxiboak, driveko artxiboak konektatu, web-lekoa da, igon argazkiak, eta ahoz ere hitz egin dezake berarekin. Hau da, Gemini plataforma. Eta egiten dena da, nuevo chat, eta hor joaten naiz idazten, eta galderak egiten, promptak dira galderak. Nola funtzionatu Perplexity? Perplexity antzerakoa da. Hemen logeatuta nago, funtzionatu nezak ere modu inkognitorekin, baina ni nahi dut nire, gero ikustea bibliotekan, rezientezen zer da galdetu didana. Orduan, hemen zer egiten da? Promptak hemen idazten dira hemen azpian, gero hemen dagoz, lehenko moduan bilatzaile normal hau da investigaziorako, ez da geukidun bezala, laboratorio gauza berezi baduena, eta hemen dau, ze modelo nahi dudan, aukeratu, artxiboak atxikitu, edo ahoz hitz egitea. Biak oso antzerakoa dira, baina ezberdintasun batzu dituzte. Nagusiki, Perplexity beti informazio iturriak adierazten dituela. Hemen adibidez ikusten informazio iturria, hemen, eta adierazten du zenbat informazio iturri, adieraz gainean jartzen, eta honek 3 informazio iturrietan oinarritzen da. Gero eta gehiago, eta gero eta informazio fidagarriagoak izan, orduan eta beto. Baina guazen gure lanketara. Adimen artifizialarekin bilaketa estrategia guazen areagotzen. Guazen egiten gure lehenengo prompta. Zelan egin prompta, azaldu da idan teoria. Orduan, ezer egin orduko, promptak testua edo irudiak eskatzerako orduan, formatu bat eskatzen dute. Zein da? Lehenik eta behin testuetarako. Rol bat, ondituko dut, ikusteko beto, rol bat hartzeko eskatzen zaio. Hau da, zuzera jasangarritasunean aditu, adibidez, kasuntan. Eta helburu taldea zein den zehaztu. Fabrikazio mekanikoa, goi mailako heziketa zikloa, lanbide heziketa. Burutu beharreko ekintza eta sortu beharreko edukia. Hau da, zer nahi dozun egitea berak. Nik kasuntan nahi dut karbono aztarnari buruzko informazioa. Hainba galdera. Eta testu ingurua ipinizkero, asko hobeto. Zehazten dutzezu berari bilaketa hori. Ez izateko erantzun orokorra. Hau da,
esaltzen dute zelan zein den erronka, eta zer den, lortu nahi dudana, bale? Erronka horren datuak, alik eta gehien, bai? Eta azkenik, mugak edo baldintza definitzen ditut. Mesedez, atara idazuz CO2 isurien datuak taula batean, horre dira mugak. Irudiak egiterako orduan, prompta idazterakoan, edo galdera, bai idazkera mota jarraitu behar da. Lehenik eta bain, ze irudi mota zehaztu nahi dugun, hau da, argazki badan, irudi badan, margogo badan, irudiaren gaia definitu, kasu honetan, ni nahi dut karbono aztarnari buruzko irudia. Elementu nagusia zeintzuk izango diren. Nahi dut, oin bat eta CO2 itxagertzea, adibidez. Eta irudiaren doikuntze tekniko espezifikoak, nahi dut oso realista izatea, argia azpitik jotzea, eta barrekoa izatea. Vale? Hau oso garrantzitsua da, mantentzea, gero emaitza onak izateko, bestela asko fintzen ibili behar gara. Ordain, goazen egiten bilaketa bi, bata iturriak eskatu gabe, eta bestea iturriak eskatuta, eta egin dezagun hausnarketa. Beno, joan naiz hemen Geminira, eta esan diot. Goazen lehenengo prompta ikustera, bai? Prompta lehenengoa esan dut. Labur bildu karbono aztarna zer dan, eta esaidazu 3 eremuak zintzu diren. Karbono aztarna hemen esan dit, irakurri dut, eta luzena da, atmosfera izurtzen diren, efektuko gas guztien adierazlea da, eta 3 eremuak hemen daude, naiz hartuko. Vale, isurpen zuzenak, energia elektrikoaren isurpen zeharkakoak, eta besteak. Vale, zuzena da, ikusi dut, taulan ere ematen dit, eta gero galdetu diot, kontutan edukin da promptak nola idatzi behar diren, jasangarritasun aditua ez dela, goi mailako lanbide heziketako zikloan, ematen du lehenengo mailan, jasangarritasun moduluan, eta erronketa bat planteatu dugula, zein den helburu nagusia aipaturik, eta oinarrian hemen esan dudana sartu diot, bale? Eta galdera honek egin dizkiot, eta esan diot, emaidazu horri buruzko datuak. Eta hemen hasi zait, galdera horrei erantzuten, bai? Zer dan karbono aztarna, aurreko bardina izan da, ondo, zuzena da, zer dan CO2 ekibalentea, bai, erantzun zuzen bat, bai? Eta gero, azaldu dizkit, elementu nagusia zeintzu diren. Esan dik, materialak, energia eta garraioak CO2 isuriaren gehien sortzen dutena dira. Bale, horretan zentratuko naiz, materialak, energia eta garraioa, bale? Eta materialetan material jakin batzuk eman dizkit. Ez diodan zehaztu, honelako gauzak gertatzen dira. Orain tokatzen zaidana da fintzea. Hemen falta da, nire kasuan, bakarrik eraldiko duala esatea, aluminioa eta altzairoa. Eta ez, hone beste materiala. Vale. Energia elektrikoaren kasuan, hemen jartzen da diez. Energia elektrikoa, elektrizitateak 0,5-0,5 artean sortzen du. Vale? Isuri sortzen du, kilobati orduko. Eta garraioan, kamioia eta kotxearen konparaketa egiten du. Ez dakigun ezein, bera bia jarri dizkit. Baina, egazkin ez badoa, aldatu beharko nuke. Nik zer egin diot orain? Erabilitiko diren materialak zuzendu lehenik eta behin, eta berziklatuak badira edo ez, bebai, esan diztazela. Zer ni badakit aldea ongo dela. Orduan, hemen jazten dit, aluminioan materia prima bat, edo reziklo baten arteko ezberdintasuna isuritan handia da, izugarria, 6,10, 0,5, 0,5 bat, parkatu, eta altzairuan 1,8, 0,5, 0,4, 0,8. Hombre, hemen gauzak hasi bergara ja pentsatzen, orduen. Sartu orduko honetara, orain hortara, orduen, orain etorriko naiz, eta aurrerago esan diot, baina maizki da zu informazio iturriak, mesedez. Eta orduen, orain eman dit, dana hemen, aluminio eta altzairua, bere informazio iturriekin. Hemen, hau hemendik atera dago, hau hemendik atera dago. Ja, esken nik orain verifikatu nahi dut. Nik, hau ez da Biblia bat, hau ez da informazio bat, bai edo bai holandala. Zuek txekeatu egin behar duzue, ikasleok. Zuek jakin behar zarie, honen erantzule. Eta agian, guzurra da. Adimen artifiziala, dau, informazio bategaz sortua. Eta batzutan, alusinazioak esaten direna dekoz, beste batzutan, sesgoak dekoz. Orduen, hori dara, zuzendu egin behar da, eta zuek zarie, berak emoten dauen informazioaren erantzule. Guk irakurketa kritiko bat egin behar dugu horren inguruan. Orduan, esan dutze dana da,
mesedez, informazio iturrien estekak emaizkidazu. Eta orduan hemen eman dizkit, estekak. Hemen dauz, esteka pilo bat, hemendik atara dut hau, hemendik hori. Beitu adibidez, energia elektrikoa. Hemen daula. Klikatzen dut, ez da, energia elektrikoa hemendik atara dut, hendika. Klikatzen dutenean, hemengo enlacetik, noa enlace horretara, eta da, red elektrika, danok ezagutzen duguna, eguneko datuak hemen daude. Ez da, 0,11, 0 beratzi, bueno, gehiena 0,15, 0,11 tartean hor da bi aste honetan mugitzen, egunka da. Vale? Isuriak, CO2ak, kilobatio orduko da. Esan da, 0,11, 0,15 tartean. Berak zema jarri dit. Noa taulara ikustera, da berak jarri dit, 0,8, 0,8, pizkat altu xego. Agian, zuzendu behar dut. Segaitik? Bueno, askotan gertatzen da, ez duela ondo hartzen. Ni badak ja zein den informazioa, eta informazio hori oso ziurra da, ze da red elektrika. Horretaz ez daukat zalantzai, hori hartzen dut, bai? Orduan, beti ez hartu datuak holan direla, beti kontrastatu egin behar ditugu, eta kontrastatu behar ditugu informazio iturrekin. Ni joaten banaiz, adibidez, Perplexitin egingo dut galdera bardina. Kopiatu dut prompt bardina, pegatu dut, definizioa hemen dago ondo, ekibalentea ondo, elementu nagusiak, eta hemen taula bezala atera dit, bai? Elektrizitatea 0,06, claro, baina non hau. Espainian, ala mundu osoan, edo non. Hemen daude, bi iturri, adibidez klikatzen badut hemen, iturri honetan, hau da, European Investment Bank, hombre, hau da Komisión Europea, honek deko Europako instituzio bada, 2023koa da. Hau da, orduan, bi gauza esan dut. Bat, fidagarritasuna oso garrantzitsua da, hau, izango da, dokumento oso fidagarri bat, eta 2023koa da, oso eguneratua dago, hori oso garrantzitsua, zeizen alda fidagarria, baina oso sarra izan. Orduan, adibidez, nitorten banaiz, hemendik etorten naiz, ez dakit, baina hemen gitxera ikusi dut, orduan badekin ondagoan, hemen daude, zoom apurtxo bat egiten badut, impactua, CO2arena, herrialdeka, bai? Eta hemen dago Ukrania, ez dakit zer, mundu mailan, jartzen du, 530 gramo CO2 kilobatio orduko, hombre. Guk, hori da, 0,5 kilo izango zen. Guk Espainiara joaten bagara, Espainiako gauran, 329 gramo. Hau da, hemen dauena, Espainian. Hombre, ni red elektrikakoa askoz gehiago sinesten dut horrengan. Bestean baina. Itxarona, segundu. Vale, eta orduan, hemen agertu zaidana, txekeatu dut, informazio izen da, zuzena, eguneratua, baina red elektrikak ez dauko faiorik. Orduan nik, hau mundu mailan da, nik orain eskatuko diot hemen, mesedez, egokitu didazu, jarri dazu aluminio eta altzairua, eta Euskadirako jarri. Da, ikusten dut orain zelan, 0,5, 0,8 jaitsi da. Vale, hau beste gauza bada. Ikusi dut 0,11, 0,15 da bilela, honen logika dauka. Bai, da hemen dauz bai, beste iturri batzuk. Beti kontrastatu iturriak, hori oso garrantzitsua da. Vale, orduan, kontrastatu dut, zer bai egin behar dut? Bueno, lehen adibidez egon naizen den hemen, joan naiz esaten, adibidez aluminioak dauko, sortxiko batazbesteko isuriak, eta altzairuak 2,2koa. Hombre, hau txekeatu egin behar da. Segaiti batak bestea baino gehiago. Bueno, nik, bebai nire ezagutzak, bestelako ezagutzak erabili behar ditut, teknikoa, ditudanak, zein nire izan doztien, aluminioak, bai, fabrikatzeko elektrolisi bitartez egiten dela, eta orduan, kontsumo elektrikoa oso alto izan behar da. Horregatik, zentzua dauka, aluminioarena, altzairuaren baino asko zondiago izatea. Orden hau honek logika dauka. Logika ere beti erabili behar dugu eta beste gaiteko batzutan ikasitakoa aplikatu. Vale? Hori bai oso garrantzitsua, oso ondo etortzen dana da. Vale? Orduan, joaten jarraitzen badut, bai, egin ditut bilaketak informazio iturrekin da informazio iturre gabe,
hausnartu dut, beti informazio iturriekin, beti promptak ikusi ditugu, azaldu dut nola bai Gemini, bai Perplexity informazioa bilatzen dan, eta nola egin, eta zelan garrantzia daukien txekeatzea, fidagarritasun horrek, zure esperientzia erabili hori ikusi dugu, bai? Baliagarritasuna zelan aztertu dugu, eta, erabaliteko promptak aurkeztu ondoren, hurrengo pausua daukaguna da, bilaketa prozesuaren aurkezpena egin. Orden, nik aurkeztu ditut erabilitako promptak, bai beste prompt bat ere orain goratzen dut erabili dudala, eta da, Perplexityn honen ondoren galdetu diot, apurtxo bat aurrerago, adibidez, eman didazuen azken taula honetan, aluminio primaria sortzea suposatzen duen kilogramo CO2 ekibalentea sortzen duen datu horren fidagarritasun maila batetik 10 esaidauz emateko da eta segaitik. Hemen, esan dit, aluminio primaria 6 kilo CO2 izuri dagoela kiloko. Den 8 pinte banda, zalantzan da. Esaidazu fidagarritasuna. Da orain berak esan duen ditu. Nik ematen dut, horreri, fidagarritasun maila bat 8-10. Ostra, hori oso altua da. Segaitik. Balioa Europako Aluminio Elkarte Ofizialak emandako bere ingurumen profilen laburpenetik 6,6 agertzen da. Hori importantea da. Hala ere, datuen bataz bestekoa, zehazten da 6 eta 6 urtean egotea. Ez da gurrein, azizke onartu daiteke, eta ikerkelari batzuek esaten da bien, aldaketa egon daiteke 1,10, 1,20. Orduan ez dut, ulertzen dut orduan zelan heldu aldan, 6-7 hor egon aldan. Orduan, nik ere beste herramienta bat badut fidagarritasuna lortzeko. Galdetzea adimen artifizialari ere, ia ze fidagarritasun maila daukan informazio horrek. Hori bai, interesgarria. Orduan, promptak erakutsi ditut, kontrastatuko informazio interesgarrien, fidagarrien zerrenda egin. Hone beti dira, esan dut, erakunde instituzioetakoak, edo liburuak, adibidez, revista artikulu zientifikoak, nik horrek blogak eta horrek beste sinesgarritasun badaukia asko baxuago. Orduan horrek kontuz ibili behar da, albistetan bai, askotan informazioa ez da oso ondo tratatzen, albistea espada oso, adibidez, egunkari oso espezializatu bat espada, orduan kontuz ibili behar da, orduan beti adibili behar gara, Eta, honekin apurtxu bat, azaldu dutzuet adimen artifiziala nola erabili bilaketetarako, Ondorio gisa, esperientzia gisa, zer esan, erabili itzazue adimen artifizial ezberdinak, trasteatu horrekin, baina beti iparrik ez galdu, informazio asko mon dezake, helburua ez da informazio asko motea, baizik eta bilatzea nahi duzuna, beti kontrastatu informazio horrek, iturri horrek, eta